2015eko irailean ospatutako Nazio Batuen Batzar Nagusian, 2030 agendarako garapen jasangarriaren konpromiso nagusiak zehaztu ziren. Pobrezia eta goseari amaiera ematea eta ezberdintasunak murriztea, gure planeta leku garbiago, seguruago eta jasangarriagoa bihurtzea eta elkarlanaren bitartez gizarte justuago bat lortzea. Guzti hau lortzeko, zehaztutako 17 helburuen artean lan duina daukagu, zuzenean aipatutako konpromiso guztiekin lotuta. Baina, zer da lan duina? Lan duinak berdintasuna esan nahi du. Bidezko soldata bat, lan baldintza seguruak eta langilearekiko tratu duina. Lan duinak jendea jartzen du garapenaren zentruan, esplotaziotik babesteko eskubideak ematen dizkie eta ahots bat ematen die, gizon zein emakume, haien lan ingurunean beraien buruak babesteko. Zoritxarrez, Covidak eman dituen arazoekin, mundu osoa krisi ekonomikoan dago eta hazkunde ekonomikoa eta lan duina izatea asko zailtzen du. Berez, urte normal batean bost herrialdetatik bati bakarrik gertatzen zitzaion hazkunde ekonomikorik ez izatea. Hau da, bere irabaziak aurreko urtekoak baino baxuagoak izatea. Baina orain, birusagatik, gero eta herrialde gehiago dira hazkunde ekonomikorik lortzen ez dutenak, eta gero eta pobreagoak direnak. Hala eta guztiz ere, arazo hau konpondu daiteke eta herrialde guztiak pobreziatik atera ahal dira. Gaur egun, eskari gehieneko eta gehien geratzen ari den lan faktorea teknologia berriekin zerikusia duten lan motak dira, eta guk, ingeniaritza informatikoko ikasle gehienak, seguraski lan faktore honetan lan egingo dugu etorkizunean. Horregatik, ingeniaritza informatikoko ikasleok etorkizuneko lan gehienetan eta garrantzitsuenetarikoetan egongo garenez, gure herrialdearen etorkizuneko egoera ekonomikoaren parte garrantzitsu bat gure esku egongo da.